Otsaiak 25 dugu gaur, Euskal Autonomia Erkidegoan EH Bilduk batera ezintasunen batzordea eratzeko eskaera luzatu du. EH Bilduk Eusko Legebiltzarrean proposamen bat aurkeztu du goi kargu publikoetatik enpresa pribatuetara igarotzeak zor ditzakeen bateragarritasun galeren inguruko azterketa egiteko. Bizkaiko lurralde auzitegiak 13 urte eta erdiko espetxe zigorra ezarri dio Mario Lopezi sexu eraso jarraituengatik. 13 urte eta 6 hilabeteko espetxea ezarri diote Mario Lopez Gernikako nesken saskibaloi talde bateko entrelatzaile izandakoari adin txikiko bati modu jarraituan sexu erasoak egitea leporatuta. Faxismoaren aurkako aliantza feministak aldarrikatuko ditu Euskal Herriko mugimendu feministak emakumeen nazioarteko egunean. Martxoaren 8ean kaleak hartzeko deia egin du beste behin ere Euskal Herriko mugimendu feministak gaur goizean Iruñean egin dute agerraldia eta manifestazio handienak iragarri dituzte. Ildo beretik, martxoaren 8ko kanpaina instituzionala aurkeztu du Nafarroako gobernuak. Berdintasuna lortuta dagoela diote mezuei aurre egiteko asmoz, ez zaitzatela nahasi, gezur matxistekin leloa izango du ardatz aurtengo Nafarroako gobernuaren kanpainak. Abiadura handiko trenari dagokionez, Gasteiztik pasatu ezean ez dela egingo adierazi du PSNek. Ramon Alzorriz, sozialista Nafarren bozeramaileak esan du Ezkio itsasoko aukera ez dela bideragarria ez fisikoki, ez inguru giro aldetik, ez ekonomikoki. Gaurkoan, Eider Inuntziaga Bilboko udaleko zinegotzia izan da Maika Telebistan, ona elkarrezketa Uxue Garroren eskutik. Epatutako 80 alor horiek zuk kudeatzen dituzun gai dagokienez edo udal gobernuan orokorrean? Udal gobernuari dagokionez, bai. Orduan, zu arduradun zaren alorretako jardunari dagokionez, zein izango litzateke balorazio orain arte? Bueno, pues horbe oso positiboa, ez? Batez be taldeen gaitik. Hiru arlo koordinatzen ditut, edo eramaten ditut momentu honetan, eta hiru arloetako jendea, bai, zuzendarietatik hasita, teknikariak, administrariak, jende guztia, oso pertsona motivatuak, ideia oso onak ekartzen dituzte eta mahaigaineratzen dituzte, eta hori eskertzekoa da. Batzuk aipatzea gaitik, arreta eta partaidetzan, partaidetzari dagokionez, gure partaidetzarako estrategia onartu genuen, landu genuen, iaz aurkeztu genuen beste alderdiekin batera be, eta hor hainbat egitasmo sartzen ditugu, martxan jartzen ari direnak eta jarriko ditugunak hurrengo urteetan ere. Arretari dagokionez, Zorrotzako udaltegia aurkeztu genuen, hori aurrera pausu handia izan da, beste hobekuntza batzuk egin ditugu beste udaltegietan. Euskarari dagokionez, hasi ginen agintaldi honetan aurreko agintaldiko eta aurreko urteetako planak eta diagnostiko bat egin genuen ikusteko ze puntuan geunden eta zer egin behar genuen agintaldi honetan datozen urteei begira. Eta nazioarteko harremanetan eta bereziki 2030 agendari dagokionez, oso pozik gaude ze 2030 tokiko idazkaritza martxan dago, euneko unean, badauz ja nazio batuetako langileak berton, eta Bilbotik mundura be, hortik aurrera pausu handi bat eman dugu. Euskara lorrarekin hasiko gara, pixkatxeago komentatzearen. Hasteko lanpostu publikoetarako hizkuntza eskakizunen inguruko hainbat epai egon dira Euskal Autonomia Erkidegoan azken hilabeteotan, okerrez banago Bilboko oraingoz ez ditu gatazkak izan honen inguruan, baina Euskara zinegotzia izanik zer nolako balorazio egiten duzu egoera honen inguruan? Azkenean gure hiritarren hizkuntz eskubideen kontra doan edozer kezkagarria da. Nire kasuan pertsonalki kezkagarria ikusten dut. Baina legea hor dago. Azkenean 2016ko toki erakundeetarako legea ezarrita dago, beste hainbat hizkuntz dekretu garatu ziren eta legea bete egin behar da. Baina bai nik ordezkatzen dudan alderdiak eta nik neuk Euskararen kontrako edozerk aurrean aurkitzerakoan
gu aurrean aurkituko gaitu bai, orduan kezkatuta, baina lasai gaude beste alde batetik ze legea martxan eta esarrita dago eta horrekin jarraituko dugu lanean. Beraz, erakunde badaukate aukera elegitea egiteko eta erabaki horien legeak babestu egiten du zentzu horretan. Bai, alde horretatik, aipatu duzun bezala, gure kasuan oraindik ez dugu horrelako kasurik izan, baina ulertzen dut beste erakundeek aprobetxatuko dituztela errekurtso judizial guztiak eta elegiteak aurkeztuko dituztela aldan heinean euskararen defentsarako beti. Bilboko udalari dagokionez, zein da hizkuntza ezaguera langile publikoei dagokionez euskakizun eskatzen da Bilboko udalean? Guk nahiko egoera ona eta positiboa daukagu alde horretatik, 75%, 76% kapaz da euskara ulertzeko. Hortik 76%, 78% egiaztatu dauia bere posturako beharrezkoa dan profila. Baina gero badaukagu hori beste 7-8% bat gai dala euskara ulertzeko eta gaitasuna deki. Orduan, guretzat hori gaitasuna da ikusi behar duguna. Azkenean, herritarrei zerbitzua eskaintzerakoan eta emoterakoan, guk bermatu behar dugu hizkuntza, herritarrak alduela hizkuntza aukeratu eta bere hizkuntza eskubideak bermatu egiten ditugula eta errespetatzen ditugula. Berez, 75% gaitasuna izatea guretzat oso positiboa da. Horrez gain, kaleko erabilerari dagokionez, 7. inkesta soziolinguistikoa plazaratu zen, duela hilabete batzuk, eta datuek euskararen eta ezagutza eta erabilerari dagokionez bai islatzen dutela gorakada bat bai Euskal Autonomia Erkidegoan, baita Bizkaian ere, baina egia da azken hamarkadan igoera hori aurretik baino xumeagoa izan dela. Eta beti ere ezagutza erabilera baino altuagoa. Zergatik ez dugu oraindik ere euskal hiztun guztiok euskara gaztelera bezain bat erabiltzen gure egunerokotasunean? Nik hori ezin dizut erantzun, zuzenean ez dakit zergatik ez dugun erabiltzen, nik neuk bai erabiltzen dut, baina bai da egia ezagutzak askoz hobera egin duela, eta ez dela bardina edo behintzat ez dauela erritmo berean egin erabilerak, ez? Beraz, argi esan dezakegu, ezagutzarako landu ditugun hizkuntz politikak eraginkorrak izan direla, eta erabileran dagoela daukagun erronketariko bat, edo ez dakit erronka nagusiena izan daiteken. Ez dakit zergatia, bai da egia zuk aipatu duzu, nik datu batzuk baditut, Bilboko kaleetan, dela 30 urte kalean erabiltzen zan 9% bat, gaur egun 9% heldu gari ez, eta etxean barruan transmisio lan horretan pasagara 1%-batetik 3%-ra. Igo egin da, hobetu egin dugu, baina oraindik margen eta asko hobetu behar dugu alor horretan. Horitxe, galdetu behar nizun Bilboko kale dagokionez, zuk sumatzen dezu aldaketa hori eta behintzat herritarrek orain aukera handiagoa daukatela bere egunerokotasunean euskaraz bizitzeko edo erabiltzeko? Ez dakite neupe nire egoera pertsonalagaitik, parketan eta plazatan egoten nazela apurtzuet gehiago, baina bai sentitzen dut gehiago erabiltzen dela. Eta batez be transmisio esfortzua egiten dela familietan eta etxeetan. Orduan, guk baditugu hainbat egitasmo, gure ari gara orain gure aroa lantzen, datozen 10 urteetarako Bilbori begira zeintzuk izango diren ardatz estrategikoak eta egitasmo zehatzak euskararen erabilera sustatzeko, eta besteak beste transmisio horretan eragin nahi dugu. Zein ekimen, orain aipatu dituzu ekimen batzuk, zein ekimen jarri beharko lirateke abian erabilerari hobetzeko eta zeinengan dago baita ardura konpartitu hori gakoak zeintzu dira, hezkuntza, familia, komunikabidek ere zer esana daukagu, akaso? Eragile guztiek zer esana daukagula eta batez be importanteena dana da elkarlanean aritzea. Ez bakarrik euskararen arloan ari garenok, baina baita euskaratik
urrun egon direnak be, ez? Hezkuntza arloko erakundeak, eskolak, unibertsitateak, baina baita enpresak, hirugarren sektoreko erakundeak, euskalgintzakoak, noski nola ez, baina bai da importantena eta guretzat hori ardatz nagusi bat izango da kolaborazioa eta elkarlanean aritzea. Horiek egitasmoak, guk nolabait 3 multzotan lantzen ditugu eta aroa horren barruan horrela egongo dira aipatuta, Eusko Jaurlaritzak atera zuen plan estrategikoarekin lotuta eta ondo lerrokatuta egoteko asmoz. Alde batetik motivazioa landu behar da, beste alde batetik ezagutza eta azkenik erabilera. Motivazioa lantzeko guretzat importanteena dana da emozio positiboak sortzea euskararekiko. Da hori lortzeko zer aurkezten edo zer proposatzen dugu, hizkuntz paisaia, hirian hobetzea, iragarkiak ikusten duguna, inguratzen gaituena, baina baita beste egitasmo edo ekimen batzuen bidez sortzen diren emozio horiek aprobetzatzea. Hau da, beste eragile batzuk, Demagune adibide jartzearren korrika, ibilaldia, euskararekin lotzen diren egitasmoak horiek oso positiboak izaten dira eta komunitate sensazio eta sentimendu hori sortu egiten da hori. Kulturarekin lotuta dauzen egitasmoak Bilboko Udalatik babestu egiten ditugu hainbat egitasmo, hainbat proiektu, besteak beste loraldia, dela gitxi aurkeztu genuena, baina baita bertsolaritzarekin lotuta dausenak, eskoletan ematen ditugu bertso eskolak, bertsolari txapelketa edo 4-3 antzeslanak. Azkenean horien bidez uste dugu jendea gero eta motibatuago egongo dela euskararengan etortzeko eta gerturatzeko. Udalok ez daukagu eskumena hezkuntzan zuzenean, baina bai da egia egin ditzazkegula hainbat gauza. Gure kasuan kuku argitalpena botatzen duguna etxeetara, guraso berriek, halako hiztegi erraz bat eta aukerak izateko euskarara etortzeko, baina baita ikusi eta ikasi edo rapasan beste modu bateko programazioa egiten dituguna udaltegietan. Baina kasu honetan importantena izan da guretzat eta jauzi kualitatibo bat eman dugula esango neuke, da euskara ikasteko diru laguntzak. Orain arte, orain dela 2 urte arte, euskara ikasten zutenek alzuten diru laguntza eskatu udalan, baina ematen zitzaien bakarrik, edo ematen genien begiralei, gurasoei eta errenta bajuko jendeari. Iaz, prozesua barriztu genuen eta diru poltsa handi bategaz ari gara bilbotar guztiak laguntzen honetan. Beraz, bilbotarra baldin bazara, erroldatuta baldin bazaude, euskaltegi homologatu batera baldin bazoaz euskara ikastera, matrikula gero jasotzen duzu bueltan. Eta azkenik, erabilerari dagokionez, berton be erronka handiak ditugu. Alde batetik aisialdia eta kirol mundua, beste alde batetik alor pribatua, alor sozioekonomikoa, edabideak, eta etorkinen kasua eta etorri berrien kasua aipatuko nuke ezagutza eta erabilerarekin lotuta barkatu. Kirola eta aisialdi munduan hor argi ikusten dugu, umeen eta gazteen kasuan, hezkuntza formalak aukerak ematen dituela eta berton euskara erabiltzen dutela, baina gero irtetzen direnean hor euskararen erabilera jaitsi egiten da. Berez, kirol klubekin egingo dugu lan, aisialdiko erakundeekin egin behar dugu lan, euskara txertatzeko beste leku informaletan umeek eta gazteek aukera eduki dezaten euskara erabiltzeko eskoletatik irtetzen direnean. Arlo sozioekonomikoan, gaude daramatzagu hainbat urte pausuak emoten ostalaritza eta merkataritza arloan, hain zuzen ere, biribilko programaren bidez. Baina nahi dugu zabaldu, uste dugu baditugula hainbat enpresa euskaldunak direla, lana egiten dutela euskaraz, plan estrategikoak eta ekintza planak dituztela eta eurekin lan egin behar dugu, euren eredua beste enpresa batzuetara eramateko. Orduan hor, beste erronka handi bat. Edabideen kasuan argi dago Bilboko Udalak jarraituko duela babesten euskara erabiltzen duten edabideak eta zuek bosgorailua zarete, adibidea zarete, erreferenteak partekatzen dituzue eta hori da benetan behar duguna. Datorkinen eta etorri berrien kasuan, hor
erronka handi bat daukagu, bai ezagutzarako eta bai erabilerako, eta orduan, hortik sakonduko dugu gure etorkizuneko hizkuntz politikak. 2030 agendari dagokionez, pare bat kontu aipatzearen gizagarapen jasangarriarekin zerikusia duen irizpideak ezartzen ditu 2030 agenda honek, Nazio Batuek ezarritako irizpideak. Zure ustez, Bilbok irizpide horietatik zeintzutan kontzentratu beharko litzateke, hori bizi gizagarapen jasangarri bat garatu alizateko hirian? Hori ez da galdera erresa, eta batez be ezin dalakon helburu edo irizpide bat aukeratu edo bi aukeratu. Hau da, 2030 agendak eskatzen diguna da bizimodu aldatzea. Bai pertsonei, bai erakundei, bai instituzio publikoei, eta hori egin behar da osotasunean. Ezin da esan nik gaur ez dut kotxe hartuko, ze aldaketa klimatikoarekin oso sensibilizatuta nago, eta gero nire kide batekin genero desberdintasunan sakontzen duen jarrera bat izan. Osotasunean landu behar dira, eta horretan ari gara udalatik. Horrezagaitik sortu zen 2030 agenda arloa udalan. Batez ere, irizpide guzti horiek txertatu behar direla eta sartu behar direlako prozedimendu guztietan, prozesu guztietan, arlo guztietan, izan behar da, nolabait kapilarizatu egiten den zerbait. Berez, nik ez neuke esango, igual ODS edo 12. Garapen jasangarriko helburuan lan gehiago egin behar dugula kontsumo arduratsua lantzeko, bai egin behar dugu, baina baita lehenengoan be, pobrezia eta gozea be landu egin behar dira. Baina bai aipatu nahiko nuke, bai Eusko Jaurlaritzatik, udalatik eta beste eragile batzuen aldetik gaudela bultzatzen 18. helburua. Eta helburu hori euskara eta kulturarekin lotuta dagoela. Agendak ez dio emon leku bat ez kulturari, ez hizkuntz aniztasunari, eta hor gabiltzez bultzatzen Nazio Batuetan onartu ahal izateko 18. helburu hori gure hizkuntz aniztasuna eta kulturaren garrantzia aitortzeko. Bilboko euskararen egoera gertutik ezagutzeko kalera atera da Hamaika Telebista, entzun jasotako hitzak. Euskaraz hitz egiten duzu? Bai, pizkatxo bat. Bai. Ez, bakarrik lagunekin batzuekin, baina normalean ez. Bai. Ez. Bai. Bai. Orokorren mundu guztiakin. Toki guztietan, lagunen artean mentze bai. Nire lagun batzuekin eta irrati entzuten dut, noiz behinka. Egunerokotasunean, unibertsitatean lagunekin, familiarekin. Unibertsitatean. Etxean batzuetan eta lagunekin be batzuetan. Nire lobarekin, bakarrik. Euskara lagun batzuekin eta lanaren. Familia ez daki, beraz, alabekin ere bai, baina gurasoekin ezin. Egia esan, justu ontze bertan aterana ikastolatik euskara irakaslea naiz, orduan, erabiltzen dut, eta, klasean eta klasetik kanpo ere. Bizi naiz bastante euskeraz. Ikastetxean, lanean eta etxean batzutan. Depende nun. Baina gutxi. Aldezarren adibidez baina ez dela zentro aldakute bali mazea ez. Batzutan Alde Zaharran, noizbehinka, baina Bilbon ez asko. Baina irtetzen baduzu Bilbotik, herri batera edo hori gehiago entzuten dut. Ez naiz Bilboko, baina uste dut entzun beharreko, baina gutxiago entzuten dela. Agian zentroan pizkat gehiago, baina hemen deustun ez dut normalean entzuten, inoiz. Ez. Oso gutxi hitz egiten da euskaraz. Bai. Parketan bai, batez ere parketan, Alde Zaharrean bai, badaude txokoak, bai, entzuten da, gero eta gehiago. Egia esan hemen deustu inguruan, edo kontuan izan da, zelan den egoera Bilbon, nahikotzo. Zonaldeen arabera, bai. Zonalde honetatik deustutik gehiago, agian. Bai, igual ez da git. Ezagun nuke igual, bai. Agian bai.
Bai, gazteak entzuten diete euskeraz hitz egiten, eta bai, noski pertsona zaharrak, euskaldunak direnak, euskeraz hitz egiten dute bai. Eta bai, igual gehiago entzuten dute euskeraz. Bai, igual bai. Bai, aurren artean eta bai. Uste dut baietz, agian unibertsitatean sartu nintzenean, gehiago entzuten dut. Bueno, pizkat igual bai, baina ez asko. Gutxi. Bai, uste dut baietz. Parketan, asko, gero igual dendatan be bai. Parketan bai, batez ere parketan, alde zaharrean bai, badaude txokoak, bai, entzuten da, gero eta gehiago. Nik uste baietz, nik uste dagoela ez dakite edo gurasoen aldetik gogoa edo transmisioarekin jarraitzeko. Bueno, agian bai, familia gazteek eta hitz egiten dute bai. Zail xamar, depende ez zonaltan, deuston igual bai, baina indautxu baten ez dakit. Baietz esango nuke, baina segun ze zonatan. Bai, noski. Bai, komertziotan ikusten dute kartelak euskeraz hitz egitea, eta gustatzen zait euskera indarra gehiago hartzea eta praktikatzea noski. Bai, noski. Guztiok hartzen badegu partetik eta lortu daiteke. Ez, zeren eta jende askok ez dute hitz egiten euskaraz, orduan gaztelania ere kontrolatu behar duzu. Gazteokin bai hitz egin dezakegula uste dut. Bueno, igual bai, baina esfortzu handiarekin. Ba, da jende pila ez dakien euskaraz Bilbon. Osa, inguruko herrietan adian bai, baina Bilbon justo pertsona pila ez dakitela euskaraz. Oraindik ez, baina igual 10 urte inguruaren, bai. Bai, badago aukera, 1000 aukera, hitz egiteko, bizi izateko eta gozatzeko euskararekin, bai. Bizi, bueno, guztiz bizitzea zaila da, baina, bueno, esan nahi dut, ni saiatzen naiz bizitzen, baina edonon ezin zara euskararekin bakarrik joan. Bai, hombre, hori bakoitzaren kontua izango da, aleginak eginez gero, bai. Bai, noski. Bai, uste dute gehiago bultzatu behar dela, baina ez obligatorioa edo beharrezkoa izatea, ikastolan edo hori, baina bai, potentziatzea euskara hitz egitea eta ez galdu niretzat importantea da. Bai, askoz gehiago. Bai, noski baietz. Bai. Zergatik ez, azkenean gure hizkuntza da, hemengo hizkuntza da, eta lagunekin edo familiarekin zenbaitetan hitz egiten, ez da inolako txarrik egingo guri, orduan, bai, zergatik ez. Bai. Nik uste dut baietz. Batzuetan hankamotz geratzen garela eta gure kultura da eta zabaldu egin behar dugula bai gure artean eta munduari ere bai. Bai, nik uste espazio berriak, gaztentzako, adin ezberdinak kontuan izan da, ze askotan gertatzen da, igual zuk ez dozula sare bat euskaraz bizitzeko eta igual informazio falta dago edo jendeari gehiago heltzeko. Bueno, ikastetxeetatik eta kalean batez be, bai, agian bai. Agerraldia egin du gaurkoan Euskal Herriko Mugimendu Feministak Iruñean emakume nazioarteko eguneko mobilizazioen berri emateko. Adi. Emakume nazioarteko eguneko mobilizazio nagusiak iragartzeko Euskal Herriko Mugimendu Feministak agerraldia egin du Iruñean. Faxismoaren aurkako aliantza feministak aldarrikatuko dituzte martxoaren 8an. Urtero bezala, Euskal Herriko 5 hiriburutan egingo dituzte manifestazio nagusiak. 12 Donostian eta Gasteizen, ordu batetan Iruñean, 5 Baionan eta azkena 6 Bilbon. Halaber, protestak Euskal Herriko hainbat auzo eta herritan ere egingo dira eta haietara batzeko deia berretzi dute. Eskuin muturraren, fasismoaren eta jarrera erreakzionarioen gorakada ikus dezakegu hainbat esparru eta sektore. Aipaturiko guztiek emakume, trans eta boieron zapalkuntza eragiten du batez ere. Jarrera eta posizionamendu belizistek ere indarra hartu dute azken urteetan. Eta horrek zuzenean gure gorputz eta lurraldeen aurkako zapalkuntzak areagotzera garamat. Indarkeriak dituen askotariko despresioen gorakada dakar horrek, eta guk horren aurrean indarkeriarik gabeko bizitzak izateko eskubidea nahi dugula aldarrikatu nahi dugu. Egun, feminismoekin posizionatzeko ausardia aldarrikatzen dugula.
norbere erosotasunetik ateratzeko aldarri gisa eta erresistentzia eta ofentsibarako lubaki gisa. Feminismoa ezkerreko borroken erdigunera ekarri behar dugu. Feminismo antiarrazista, antikolonialista, antikapitalista eta antiklasista. Feminismoa baita eraldaketarako proposamen integralak egiteko ezinbesteko mugimendua. Gora borroka feminista! Gora Euskal Herriko mugimendu feminista! Argitaratu da Mario Lopezen epaia 13 urte eta 6 hilabeteko espetxea ezarri diote Mario Lopez entrenatzaile ohiari sexu eraso jarraituengatik. Sinisten zaitugu, zurekin gaude, sinisten zaitugu! Neska adingabe bati sexu eraso jarraituak egiteagatik, Bizkaiko Lurralde Auzitegiak 13 urte eta 6 hilabeteko espetxe zigorra esarri dio Mario Lopez Gernikako Lointek Saskibaloi taldeko entrenatzaile ohiari. 1988 urtean hasi ziren sexu erasoak, eta 3 urte eta erdi inguru iraun zuten. Biktimak 13 urte zituen orduan, eta auzipetuak 31. Auzitegiak frogatutzat jo du gutxienez 50 alditan elkartu zela Lopez adin txikikoarekin, eta horietan sexu izaerako jokabide ugari izan zituela entrenatzaileak. Denboran eta intentsitatean areagotzen joan ziren jarrera horiek. Halaber, aldei jakinarazi zaien ebazpenean ondorioztatu da, zigortuak biktimaren egoera pertsonal eta familiarraz zuen ezagutza eta adintartak ematen zion botere posizioa baliatu zituela, baita haren entrenatzailea izatea ere. Epaiak dio erasotzailearekiko zuen menderakuntza egoeraren ondorioz hartu zuela parte biktimak topaketa horietan, eta ez bere borondatez. Epaia errekurritu daiteke Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegian. Gobernantza gorabeherak tarteko krisia sortu da Eusko Ikaskuntzan. Ikusi. Eusko Ikaskuntzako Kontseilu Errektoreak marka eta egoitza erabiltzeko baimen aukatu dio Ipar Euskal Herriko egiturari elkartean gorabeherak izan dituztela argudiatuta. Naiz.eu sedabideak eman du albistearen berri. Eusko Ikaskuntzak iparraldeko ezoiko batzar nagusia egin du otsailaren 22an Baionan. Bilkura horretan azaleratu da krisia. Urtarrilaren 29an iparraldeko Eusko Ikaskuntzako administrazio kontseiluko kide batzuk elkartu eta jardun desegokia leporatuta gaur egungo lehendakaria den Claude Mehatx kargugabetzea erabaki zuten. Orduan Virgil Josep Alexandrek bere burua izendatu zuen iparraldeko Eusko Ikaskuntzako lehendakari. Administrazio kontseiluko kideen erdiek lehendakari berriaren alde bozkatu zuten. Kontseilu Errektoreak jakinarazi duenez, Baionan duten bulegoko sarraiak aldatu dituzte, erabilera desegokia saihesteko, hain zuzen ere, salaketa jarri du Eusko Ikaskuntzak erakundeak aldatua zuen egoitzako sarraia bertako langileak ostiralean puskatu eta barrura sartu zirelako. Naiz edabidearen arabera, bi aldeen prentsaoharrak kontuan hartuta, erakundean hilabetetako tirabirak izan dira eta arazo nagusiak gobernantza da. Hala ere, estrategian eta langileen kudeaketan ere desadostasunak dituzte. Larunbateko ezoiko batzar nagusian zuzendaritza batzorde berria izendatu dute eta jakinarazi dute Hego Euskal Herriko zuzendaritzarekin batera lan egingo dutela, beti ere lehendakaria aukeratzeko autonomia aldarrikatuta. Berria egunkarian Ana Urkiza lehendakariak eta Iñaki Zabaleta idazkari nagusiak izenpetu duten oharrari egin diote referentzia. Dokumentuan adierazi dutenez, Baionako elkarteak bere jardunean nora ezak auki ditu eta eragindako ondoezek elkarteak kinka larrian utzi dute. Iragarri dute bilerak antolatuko dituztela, bi egituren arteko elkarlanerako hitzarmen berri bat adostu ahal izateko. Itanoaren erabilera areagotzea eta sendotzea helburu Euskal Herri osoko ika eragileek zirika mugimendua sortu dute, hainbat egitasmo antolatu dituzte 2025 urterako lehenengoa Euskaraldian bertan. Zirika mugimendua aurkeztu dute asteburuan Donostian, eta beren helburua da itanoaren erabilera areagotu eta sendotzea. Azkenengo urtetan Euskal Herriko 50 herri baino gehiagotan ari dira ika bultzatzeko ekimenak egiten, eta horre bazegoen elkar ezagutzeko beharra. 2023an Euskal Herriko lehenengo ika topaketa antolatu genuen badiardugok UEurekin eta Oñetiko udalarekin batera, eta han elkartu ginen 80 ika eragile Euskal Herri guztikoak, eta hori izan zen zirika taldearen abiapuntua.
Zirika mugimenduko kideek uste dute, itanoaren erabilera areagotzeak euskararen normalizazioan ere eragina izan dezakeela. Gaztek gehiena erdera jotza balin badute den, euskeran gabezia hori sentitzen dutelako, besteak beste, eta horrek itanokin, nik uste sortzea dela beste gertutasun bat, konfiantza giro bat, eta hoi berreskuratuko bagenu, igual euskeran erabileran ere, gorakada bat igual euki genezakeela. Hainbat egitasmo antolatu dituzte 2025 urterako, eta lehenengoa Euskaraldia Ika izango da. Herri bezala aurrena izena eman behar den. Eta herri bezala izena ematen denanen, herri horretako herritarrei formularioan, Euskaraldiko formularioan, ateako zaiene galdera bat, parte hartu nahi duen edo ez, bai? Eta baiezkoa emate bali maine, txapan, Euskaldiko txapa hortan, H bat jarriko zaien, Eta H horrek esan nahi dunak berarekin hitz egin dezakeela. Lehengo urteko arrakasta ikusita, Ika topaketa eta ikadromoa egingo dituzte bigarren urtez jarraian azaroan eta Durangoko azokan. Udalekuetan itanoa txertatzen ahaleginduko dira, eta itanoa bultzatu nahi duen orori gidalerro batzuk proposatzeko dekalogoa ere egingo dute. Honena aizora haindik adar jotzen ere, beraz zirikalema eingo dinat nere. Berorik astea izan zeikek lege, batzuk ja edadetik maila hortan gaude. Bueno, bukatzen hasi ez aldin hau hobe, jendiak esango dik joan dan dotore. Publiko bat dinagu ta alare bikode, ikaitzeko aukera egongoek gerore. Besterik ez gure aldetik, badakizu euskarazko berri gehiagorako sartu 11.eus atarian edo kuskusiatu gure sare sozialak. Agur!